Ni etxarrikoa izatez, nire zer gertatzen zen nire inguruan, enuen ulertzen. Osea, zer gertatzen zen erdia, gutxi gora bera erdia edo, ez nuen ulertzen. Adibidez, familiakoekin eta hori erderaz egiten nuen, eta ongi, baina lagun guztiek, gehienek, egiten zuten euskeraz. Eta enuen ulertzen zer gertatzen zen nire inguruan. Faten nintzen kanpaldietara, parrokiarekin kanpaldietara, eta nik beste batzukin prestatzen genuena, enuen ulertzen. Eta zen horrek ematen zidaten kriston amorrua.